Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Eta gaurkoan, Nafarroako erraldoiak saioan, Otxagaira hurbildu gara, bertan Joseba Sagardoirekin elkartu gara, bera bertako konpartsako kide dena, bertan bizi eta lan egiten ere dabilena. Arratsaldeon, Joseba? Arratsaldeon. Konta iguzu, noiz sortu zen bertako konpartsa? Orain dagoen konpartsa, oraingoa, 80ko hamarkadan sortu egin zen. Eta nola izan ziren hastapen ere? Norek sortu zuen eta nolakoak izan ziren hastapenak? Bai, lehenagotik bat ziren bi erraildoi, baina sartuak zeuden eta erabaki zuten. Hemengo dantzariak eta gaiteroa konpartsa berriak egitea. Horren hemengo jendea edo gazteak bere helburua konpartsa egitea egin zen eta hori ideia proposatu eta aurrera eman egin zuten. Eta Joseba, zer dakigu hastapen horietaz? Nolakoak izan ziren? Bai, hori lehenengo bi gigante zarroiek kenduta proposatu zuten lehenengoan bakarrik bi erraldoi egiteare. Nola lehen bi zeuden birekin jarraitzea. Baina azkenean buruen moldean nola berdinak ziren jarraitu zuten eta egin zituzten beste bi erraldoi. Eta konpartsarako ze pertsona aukeratu ziren? Bai, hasiera batean, egunkari batean, azaldu zen egin behar zituztela bi pertsona izela, hemengo Boboa, dantzaria, eta gero Gartxot, Itzaltzuko Bardoko pertsonaia, baina azkenean hori gezurra zen, azkenean Iruñeko esan duzelai, bazegoen Bobo, eta, Doni Ibanen, hori, eta azkenean egin zituzten hemengo Zaraitzuko Mutila, Zaraitzuko Neska, gero Artzaia, eta Artzai neska izango zirela hemengo pertsonain mitikoena azkenean
abeltzaintza eta gero, ba hori, zaraitzun erabiltzen ziren traje mitikoa. Erraldoiek edo pertsonek erabiltzen dituzten jantziei dagokionez, nola aukeratzen dituzue jantziek? Norek egiten dituzte? Bai, ba azkenean hemengo pertsonaiak izan da, ba erresa izan zen. Ba Zaraitzeko lehengo jantziak erabiltzen zirenak eta gero ba hartzai jantzia eta neskarentzako lehenengo erabiltzen ba mitiko traje grisa hori lentzerogunean ateratzen diren jantziak hori. Eta gero hartzaiari dagokionez, ba erabili zen blusa urdina, gero hemen hartzaiek erabiltzen zuten espalderoa, hauntz larrua jantzen zutena bizkarran ere jarri zitzaion, bueno, pues erraldoiari behi larrua, gero ere zurron edo hartzaiek erabiltzen zuten poltsa, larruzkoa ere, eta makila. Eta gero Zaraitzuko neska, ba erabili zen hori, ba, Zaraitzun erabiltzen ziren traje mitikoak, eta Zaraitzu mutilari hori berdina, ere egokitu zitzaion hori. Printzipio batean, Zaraitzuko mutilari jarri zitzaion goiko partean erabiltzen zen ba, kamisa edo blusa beltza. Hori dela esan nahi zuen ezkonduta zegoenean. Baina erraldoia izan da, jendea esaten zuen baziru dela apeza, erraldoi apeza. Orduan aldatu zitzaion blusa gorria, beltza ordez, eta horrek jasan nahi du soltero dagoela, ez dagoela ezkonduta. Eta hori, Zaraitzuko neskari ere, lehen hilean jartzen zitzaion lazo beltza, hori esan nahi zuela ere, ezkonduta zegoela. Eta orduan, ba, mutilari aldatu zitzaionean goiko blusa, ba, neskari aldatu zitzaion lazoa eta jarri zitzaion berdea, eta orduan ere bakarrik zegoela, no? Osa, bikoterik gabe. Hori zen erranaia, ez? Hoi da. Eta egileak nortzuk izan ziren? Ba, egileak, buruak egin zituen, hemen egon zen irakasle bat, Miguel Ballarin, bueno, Aragoikoa zela. Bueno, buruak eta baita eskuak ere. Eskuak, eta gero ere hemengo gazteak, baina, bueno, igual errekalkatzeko, hemen zegoen gaitero bat, bueno, hemen bizi dena ere, Carlos Gallarre ere egon zen hor nahiko sartua. Hori buruak. Gero ere, ba, kaballeteak edo berko egurrezko parteak, ba, hemengo ere eltxeroak, gazteak, izan zen gehiago auzolon bat. Eta, bai, gero ere gorputzak eraman zituzten Iruñera egitea. Eta, horiek egileak, bai, hemen herriko jendea bereziki eta gorputzak ezik eraman zituztela Iruñera egitera. Eta jantziak? Jantziak ere, hemengo emakume kuadrilla bat egin zituzten denak. Auzolanean pixkat, ez? Auzolanean? Bai, auzolanean. Dena, bai. Hori, gorputzak ezik dena hemendik atera zen, bai. Eta ze doinu dantzatzen duzue, hemen bertako konpartsan? Doinu betidani gaiteroak izan dira. Kalejietarako gaiteroak, hori baltsetarako gaiteroak. Gero, bueno, uste 2018an jasi zirela ensaiatzen txistuekin. Hemengo talde bat, eta bueno, Erronkaritik ere bikote bat etorri zen. Eta hori 2018an eta 2019an, hori azkeneko erraldoiarekin, hori txistulari talde hori atera zen ere. Eta dantzei dagokionez, zer dantzatzen duzue? Hori, kaletan zehar, ibiltzen garenan eta hori kale gira edo pasakaiez, gaiteroekin. Eta gero plazan edo beste leku konkretu batzuetan, balsak. Eta berrikuntza koreografikoak lantzen dituzue, zer repertorio erabiltzen duzue? Nola lantzen duzu zuen repertorioa? Bai, duela 7 urte edo, etorri zen Iruñako konpartsatik Patxi Laborda, oso dantzari ona. Eta hemengo batek ezagutzen zuen eta animatu zion etortzea, eta pausuak eta bans batzuk erakustea. Azkenean gu ez genekien oso ongi nola egin, eta hori animatu egin zen eta etorri zen. Eta orduztik balditugu bals gehiago. Eta oraingoan konpartsaren egoera gaur egun aztertzen, galdera parrastada bat, zenbat partaide zarete momentu hauetan?
Ba, momentuan, badugu WhatsApp talde bat, igual gaudela 20 pertsona inguru, baina, beti ateraldietan 8 bat edo, 10 gehienez. Ez gaude gehiago. Kostatzen ari da, jendea lortzea? Bai, pandemia aurretik, azkeneko festetan edo, bai izan genuen arazoa ez genuen jenderik. Eta erabaki genuen, udaletxetik mezu bat herriari egartzea, konpartsa jenderik gabe zegoela, aber jende animatzen zen. Eta horren ondorioz, jende gehiago animatu da, eta momentuz ongi. Ensaioen egoera, zer nolako da? Ensaiatzen ari zarete? Ensaio momentu honetan ez. Gero igual ekaina aldera, jendea denbora gehiago duela, herrira gehiago etortzen dela. Azkenean, gu herrian ez gaude erraldoiak eramaten ditugun talde osoa ez. Gehienak ere Iruñan daude, eta orduan lana egoera eta dela eta ez dute denbora ez da erraxa elkartzea. Eta orduan ekaina aldera etortzen direnan hor fuerte ematen digun eta aurten bera dijoaz, bai. Eta pertsona bat interesa duenean, konpartsan sartzen, ikaste prozesu hori zer nolakoa izaten da? Nola izaten da? Lehenengo, kontaturen bat izan duen lehenagotik edo, eta sartzen denean beti erabakitzen dugu, igual zerraldoi jarri berari, ez? Igual edo pisu gehien duena, edo gutxien, edo erdian dauden pisuak. Azkenean beti esaten dugu, lehenengo hartu pisu gutxien dagoena eta ea nola moldatzen zean. Eta lehenengo, hori, altxa, ber nola ibiltzen den, gero pauso batzuk eman, eta poliki, azkenean pertsona batek ez duenean erraldoi bat inoiz hartu, zaila da. Gainera hauek nahiko estuak dira eta horreka mantentzeko pixka zailagoa. Igual Iruñ herrian dauden erraldoi aldetik pixka zailagoa. Orduan, hori, poliki, lehenengo pausoak ematen, eta gero, ongi hartzen duenean, kalejirak dantzatzen eta hori nola moldatzen den, eta hortik aurrera, ja. Eta zer rango zenioke pertsona bati, animatzeko zuen konpartsan ere parte hartzea? Salduena etortzea, hemen azkenean ez dago nire ustez Iruñ herrian dagoen afizioa erraldoiekin. Hemen gehiago izan dira, hemengo dantzariak, Otsaiko dantzariak. Eta, erraldoiekin bai daudela gero aurrak animatzen direla eta gustatzen zaiona, baina pixka zailagoa izaten da. Eta polita da, ez? Bai, azkenean polita, festetan, ikusten duzu azkenean aurrak, pozik eta giroa, sortzen duen giroare gaiteroekin eta barrez. Azkenean polita da, kosta egiten da, jendea sartzea, baina azkenean hartzen dugunean bai. Eta hauetako erraldoi bakoitzak zenbat erabiltzaile behar izaten ditu? Normalean bi. Birekin ongi biltzen geha, gehiago baldin badaude, asko hobeto ez. Gainera bat pixatzen du desente, 55 kilo inguru eta hortan hiru baldin bagaude, hobeto. Gainera hauek erraldoia bet dutena pisua pixka desorekatua. Orduan, lehen esan duan bezala, pixka zailago emateko eta hiru baldin badaude, ongi. Birekin ongi moldatzen geha, baina ariketa egiteko modua proposare bat, hori da, bai. Eta kiliketan zenbat erabiltzaile izaten duztu hauek? Kiliki bakoitzeko bat, lau daude eta ez dute ze pixatzen, bakoitzeko bat eta listo. Finantzazioari dagokionez, nola egiten duzue? Hauek eraiki zirenean, nola auzolanean subentzio bat eskatzen, horri diru laguntza edo lortu zuten, eta horrekin egin zuten, azkenean, auzolanean egiten diru gutxe barra izan zuten, eta hori, udaletxeak ez zuen parte hartu zuen, eta oraingoan, bi erraldoi konpondu behar ditugu, eta oraingoan bai udaletxeak diru laguntza eman duela, zeratik hori, bi urte hauetan, nola ez dagoen, ez da festarik ez da ezer, azkenean, dirua eskaini digu, konpotzeko, por lo menos biak ja ongi egoteko. Joseba, zer eragin sozial ikusten duzu duela konpartsak herriarengan? Zer lotura dago ere bai? Lotura polita, igual hori esan duan bezala berriro, ez dago hainbeste Iruñ herrian dagoen afizioa, baina ateratzen diren lotura ona, bai.
pues, galejiriak egitean eta hori pues, oso polita gelditzen da, eta horrek pues, ikusten dute, gina, igual urte batean goratzen naiz ez geundela jenderik eta ez ziren atera, egun batean. Eta ja jendea, joder, eta erraldoiak ez dira ateratzen no seke, pues azkenean, bai, notatzen da ez dira ateratzen edori, ohitura, ez dagoela erraldoirik eta azken urte hauetan, bai, notatzen da giro polita. Eta zein erango zenukera pertsonarik maitatuena konpartsaren barruan? Ba, hemen ez da, uste ez da dagoela pertsonarik finko bat maitatuena. Lauak uste dut bereziak direla, gainera hemengo pertsonaiak izan da, eta lauak izango direla maitatuenak uste dut. Lauak eta dira nahiko maitatua, bai. Eta bukatzeko, Joseba, azken hausnarketa bezala, bai. Zer gustatuko litzaizuke etorkizunera begira? Non diote gustatuko litzaizuke konpartsa? Bai, igual jendea gehiago animatzea eta ateraldi gehiago egitea. Gero beste biak ere konpontzea, alizatea, pues, diru sarrerekin eta hori ja laua konponduta izateak eta hori. Gehiena, jendea animatzea. Azkenean, hori, pues, hogei izan da taldean, pues, beti 10 bat ateatzen gera, 11, 12 lo justo, eta bai, ateraldi gehiago izatea. Porque, igual kanpotik deitzen digute, gehiena hori, pues, igual txanteatri, gero zarrakaztulutik ere, eta, karo, pues, ez dakigu zer esan, jende falta zaigulako, baina, hori, jende animatzen bada, bai, ateraldi gehiago egitea, por lo menos. Eta oraingoan, Sagardo Janaietako zaharrenarekin elkartzen gara, Julenekin, bera ere bertakoa, Otsagikoa, konpartsako kideena baita ere, arratsaldeon Julen. Arratsaldeon, bai. Konta iguzu, zein izan da konpartsak bere hastapenetatik gaur egun arte izan duen evoluzioa? Badaude argazki batzuk, non hor kuadria bat agertzen da, herriko kuadria bat agertzen da, eta beraiekin batera bi erraldoi dituzte. Gero, hoien ondoren egin ziren herriko beste kuadria batek egin zituen beste bi erraldoi. Eta hainbat urtetan egon zirenak. Gero horiek ere ja zahartu ziren, eta bi buruoiek erabili ziren buruondeak egiteko. Eta gero hortik aurrera, 90. urtean egin ziren gaur egun dauden erraldoiak. Josebak komentatu digu, eran digu, nola, zuko lantxe ere bai, nola konpartsak bere hastapenetatik gaur egun arte, pertsonai ezberdinak eduki dituen, baina eskatuko genizuke pixka kontatzea, zeintzu diren pertsonai horiek eta pertsonai horietako bakoitzaren informazio pixka bat. Hori, komentatu dizudan hasieran, 50 eta 60 hamarkadetan egon ziren erraldoi horiek, aitona eta amona izena zuten, ez zituzten izen berezirik. Ondoren egon ziren erraldoiak, alkatea eta amona ere jarri zuten izena, eta gaur egun daudenak Artzain neska eta mutila eta Zaraitzuar neska eta mutila. Eta pertsonaien eta herriaren arteko lotura zein da? Zergatik aukeratu dituzten pertsonai hauek? Hasieran egin behar ziren bi erraldoi.
Eta bi erraldoi horiek izan behar ziren Zaraitzuar neska eta mutila. Eta azkenean hemen tipikoena pues, bai, hori zen, jantzi horiek eramatea. Eta gero, erabaki zuten molde berdinak aprobetxatzea eta egin zituzten artzain neska eta mutila. Azkenean hemen abeltzaintza izan da bizitzeko modua eta horrexegatik erabaki zuten pertsona horiek egitea. Eta ezaugarri fisikoei dagokionez, zer nokoak dira zuen pertsonaiak? Bai pixua, bai tamainoari dagokionez ere? Artzain neskak, lauak neurtzen dute 3 metro terdi gutxi gora bera. Eta pixuari dagokionez, artzain neska 55 kilo pesatzen ditu, Zaraitzuar neska eta mutilak 58 kilo, eta artzain mutila 55 kilo. Eta materiala, zer erabiltzen duzuen? Buruak eta eskuak buztinez egin ziren, gorpua poliesterrez eta kabaieteak pinuarekin. Julen, zer nolakoa da zuen urteko agenda? Ze ekitalditan partatzen duzue? Egunik garrantzitsuenak dira festetan. Ateratzen dugu txupinazoaren egunean eta txikien egunean. Gero atera izan dira Baiarako egunean eta gehien bat hori da gure agenda. Eta horrelakoetan, kanpora jotuen zaretenean, beltzerri batera, hangoak ere bai honata etortzen dira, elkartrukak ematen dira? Bai, hori egin denean, egin dela gu gara joan eta hori, la vuelta etortzen dira... Adibidez, nongoekin egiten duzu? Duela urte batzuk egon ginen Zarrakastelun, festetan, eta gero hemengo festetara etorri ziren haiek ere. Gero txanteran ere egon izan gara, ez gara azkoatera, baino... Eta konpartsak bere historian zehar eduki du irteera garrantzitsuren bat edo pixkate berexia izan dena? 92. urtean egon ziren Kataluniako herri batean. Han elkartu zirela Frantziako erraldoiekin, komentatu ziguten ere Japoniako erraldoiak egon zirela, Espainiako konparsak ere, superatzen dut, bai. Hori izan da garrantzitsuenetarikoa, egin duten garrantzitsuenetarikoa, bai. Berexia, nola ez, eta gertaera berexiekin jarraituz, baduzuen nolabaiteko anekdotarik kontatzeko? Justo inaugurazio egunean, egon zela erraldoi topaketa bat hemen, hemendik herriko kaletan oso estuak direnez, konturatu gabe erraldoiari apurtu ditzaio mehatz bat. Eta gero bukaeran, dantza baten bukaeran, erraldoia erori zen lurrera. Garrantzitsua praktikatzea, ez? Bai, orduan ziren novatos, eta bai. Eta kontatu jazu ere bai, pixkat bestaren egoeraren barruan, baten bat saiatu zela ere bai erraldoietako bat taberna baten barruan, ez? Bai, ez daki zer ordu izango ziren. Goizeko 4:00 zeuden konpartsako kideak tabernan, eta hasi ziren, vamos a sacar los gigantes, no, que sí, que no. Eta azkenean atera zituzten, eta saiatu ziren taberna barruan sartzen.
Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.